ekitaldia oso interesgarria iruditu zait. Oso interesgarria izan da, ze azkenean gure gertuko gertaerak dira. Karneta aterako dugunez, oso ona pentsatzeko eta kontzientzia izateko. Oso interesgarria iruditu zait, betidanik entzun ditugulako teleberriko berriak eta hori, eta betidanik esan digute ezin dela edan gidatzerakoan, baina jendea haien esperientzia pertsonalak zabaltzerakoan konturatzen zara benetan gertatzen diren egoerak direla. Familia batek izan zuen istripu bat ezagutzen dut, aita eta semea hil ziren, eta bestea tetraplegiko geratu zen 3 urtekin. Osea, istripu horiek ez dira broma bat, eta eguneroko bizitzetan badaude, eta agian ez zaizu zuri tokatu, baina hurbileko norbaiti beti gertatzen zaio. Publikoarekin hitz egitea oso ideia ona iruditu zait, ikuskizun askoetan ez dute hori erabiltzen eta azkenean gertutasuna erakusten digu baita ere entzulei. Espetza, segurtasun arloa lehenengokoa denez, ematen dugula hor hainbat ditu. Normalean egiten duguna da lana banatzen ditugu bikoteetan, lehenengo bikoteak egiten du segurtasun arloa, bigarrengo bikotea balorazioa egiten du, segurtasun beste baloratzeko, eta gero hirugarrengo esan dugun lan berezia, hor batia egoten da lan aproposagoa. Egia da, garrantzitsua dela gogoraraztea hori egoera hauek errealak direla, benetan gertatzen direla, eta auto bat gidatzea ez dela joku bat, arriskutsua izan aldela. Reflexio hitzak ondo deskribatzen du saioa. Gogorra edo interesgarria. Hunkigarria dela iruditu zait bai.